Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon guztioi, gaur astelena da, urriak 21 eta batzuentzako pixkatajea atzoko eguna dela eta izan ere Nafarro oineza izan zen Tuteran eta milaka pertsona elkartu ziren bertan euskararen aldeko apustua egiteko. Guk gaur, momentuz hasiko gara beti bezala gaurko eguneko edukiekin eta amaieran bertsokabi saioko 3. kanporaketako irudiekin utziko zaituztegu. Beraz, has gaitezen. Gaurko eguneko efemerideak azalduko ditugu oraingo honetan. Lehenik eta behin, 1883 urteko urriaren 21 Alfred Nobel kimikari, asmatzaile eta ingeniaria dinamitaren asmatzailea eta bere izena daraman sariaren sortzailea jaio zen. Eta azkenik, 1908an Jorge Oteiza eskultore eta arte teorilaria 20. mendeko eskultorerik ezagunenetarikoa Orion, Gipuzkoan jaio egin zen. Goazen orain aste honetako agenda errepasatzera. Ostiralera arte, Zabaldin mundua hankaz gora jartzeko elkartasun 15aldia ari dira ospatzen. Ekitaldiak arratsaldeko 7:30 dira, sarrera librearekin. Urriaren 27 arte ere, lesfen kultur jardunaldi lesbo feministak ari dira ospatzen. Ekitaldiak kontsultatu daitezke webgunean eta sarrerak libreak izango dira. Bukatzeko asteburuan, larunbat eta igandean, Nafarroako mus txapelketako finala ospatuko da Handia hotelean. Sarrera librea izango da eta ordutegiak kontsultatu daitezke. Goazen orain, gaurko egunean, komunikabide nagusiek bere azal nagusietan zer kontatzen diguten aztertzera. Diario de Navarraren azalarekin hasiko gara, lehenik eta behin, PSOEk azaroak 10ko hauteskundeak irabaziko lituzkela dio egunkariak, baina eserleko gutxiagorekin eta PP gertu edukita izango litzatekeela gaineratu du bere titular nagusian. Alboko albistetan, PSNek amentzako salbuespena esigitzeaz hauei ez ematera pasadela salatu du egunkariak. Bestalde, Nafar medikuek osasunari tratu txarraz akusatu diotela azaldu du ere. Argazki nagusian, Nafar urtegiak bereskuratzeko euria titulorekin esako termak ipini dituzte portadan. Beheko albistekin jarrituz, osasunak Monkaiolari berritzea eskini diola argitu du ere. Bestalde, Tuterako argia ikastolak oinezaren bitartez bultzada hartu duela azaldu du ere. Eta azkenik, gobernuak Kataluniarentzako salbuespenezko neurrietan sinisten duela plazaratu du Diario de Navarrak. Diario de Noticiaseko portadarekin jarraituko dugu, Nafarroa oinezeko instantanea handi batekin ireki du egunkariak bere azal nagusia. Euskara herriberean indartsu egin dela nabarmendu du Noticiasek. Sánchezek torrari erantzunik gabe jarraitzen duela azaldu du egunkariak presidenta isolatzeko saiakeran bere titular nagusian. Alboan, Johnsonek akordioa salbatzen saiatuko dela dio egunkariak. Parlamentuak baimena ematen badio. Txileko protestetan 3 hildako egon direla zehaztu du ere. Altuna lautardiko finalerdietara iritsi den lehena izan dela azpimarratu du. Eta beko albistetan, Iruñean patinetearen erabilera gida dakarrela azaltzen du Noticiasek. Eta azkenik, Altsasuko feriak euria gaitu duela nabarmendu du. Gara egunkariaren azalarekin orain, Aitamarik Lesbosera 8 tona laguntzarekin itsasoratu dela azpimarratu du egunkariak bere titular nagusian. Alboan, Kataluniaren egoerari buruzko analisiaren aurrerapena ageri da. Behan aldiz,
kartzelaratze berriek preso politikoen zifra 54 izatera iritsi direla gaineratu du. Argazki nagusian, Tuterako Nafarro Oinezeko ekitaldi ofizialeko aurkezpen dantzaren irudia ageri da, egunkariko azalean. Bestetik, ertzaintzak Voxen kontrako protesta batean berriz ere kargatu egin duela plazaratu du Garak. Azkenik, Carlos Zurutuzaren kurduen kontrako gudaren erreportajearen horrapena ageri da. Gaur astelena denez ez dago berri egunkaririk, beraz, Euskal Herria Irratiaren webguneko azalarekin amaituko dugu. Ehunka euskaltzalek Nafarroako gobernuari berdintasuna eta justizia eskatu diotela nabarmendu du irratiak bere titular nagusian, larunbat eguerdian egindako protestaren irudiarekin batera. Alboan, Euskara Herribera argitzen titularekin atzoko egunean Tuteran ospatutako Nafarro Oinezaren berri ematen du komunikabideak. Eta azkenik, emakumeen etxetik zuzenean egindako saioren irudia eta audioa ere ageri dira azal nagusian. Barañaingo albisteekin hasiko gara. Udaletxeak polikiroldegiko langile baten kontrako salaketaren harira prentsa oharra kaleratu du. Udal kiroldegian urriaren 12an larunbatean Alebinen eskubaloi partida jokatu ondoren, jokalari baten gurasoetako batek salaketa gogorra egin zuen sareetan. Informazio honen aurrean komunikabide batek albistea argitaratu eta sare sozialetan ere oihartzun handia izan zuen. Salaketaren larritasuna aintzat hartuta, udaletxeak ikerketa abiatu zuen, eraikineko kamarak aztertuz eta kaltetuekin bilduz gertatutakoa argitzeko asmoz. Ikerketaren ondoren, udaletxeak ondorioztatu du, kiroldegiko langileek ez zutela tratu desegokirik erabili eta modu arduratsuan jokatu zutela momentu oro. Horretaz gain, ostegun honetan, Ostegun historiaz jardun ekimenaren barnean antolatutako bigarren solasaldia izanen da kulturetxean. Bigarren hitzaldi honetan, Arturo Kampion 19. mende amaierako eta 20. mende hasierako Nafarroan izango da gaia. Emilio Majuelo Gil historialaria izango da hizlaria, Nupen historia garaikidearen irakaslea eta Nafarroako errepresioaren memoria historikoaren dokumentu funtsaren zuzendaria dena. Gainera, 20. mendeko Nafar feministak ezagutzeko aukera eskainiko da kulturetxean liburu aurkezpenen bidez. Bakegintza feministaren 100 urte erakusketaren harira, 2 liburu aurkeztuko dira bihar eta etzi arratsaldeko 7:00. Lehenengoa, Matilde Huizi, una intelektual moderna sozialista liburua izango da. Ángel García Sanz Markotegi historialari eta egilaren eskutik. Eta bigarrena, Pioneras, historia y compromiso de las hermanas Uriz Pi, Manuel Martorell Pérez historialari eta autorearen eskutik. Baragaztek, beste aldetik, ekintza mordoa antolatu ditu udazkenerako. Ostiral honetan, pintxo interkulturalen tailerra egingo dute. Azaroan, sexualitatea 5 zentzumenen bitartez lantzeko tailerra egingo da. Abenduan, Barañaingo otakudei ospatuko dute, baita izotz pistara joateko ateraldia ere. Horretaz gain, argazki lehiaketa antolatu dute azarorako, baita emakumeen aurkako indarkeriaren kontrako nazioarteko egunerako programa berezia ere. Aste honi begira, asteazkenean Maria Luisa Elio liburutegiak bere eguna ospatuko du, eta hori dela eta Manuel Aliagaren Más difícil todavía saioa izanen da. Zirkuari buruzko ipuinak, paperezko antzerkitxoak, txontxongiloak eta pop-up liburuak izanen dira liburutegiko areto txikian 5 aurrera. Gainera, Barañaingo auditorioan ospatuko dira Nafarroako irakurle kluben 9. topaketak larunbat honetan. Goizteko 9:30 hasiko da eguna eta Elbira Lindo eta Najat El Atximi idazleak hartuko dute parte. Horretaz gain, kafe kontzertu bat ere egingo dute. Eguerdirako bukatuko da eta izena emateko ez da beharrezkoa irakurle kluben parte izatea. Beriaingo albisteekin goaz orain. Beriainen dagoen Lamoreako urmaela garbitu zuten asteburuan. Burbujas solidariasen egitasmo honen bitartez, urpekariek urazpiak garbitu zituzten eta beste parte hartzaileak talde desberdinetan banatu eta bakoitzak ur bazterren zonalde bat garbitu zuen. Horretaz gain, antzerki profesionalaren 6. zikloa bukatuko da ostiral hontan. Azken antzezlana kulturetxean izanen da arratsaldeko 9:00 €6 sarrera ordainduz.
Obra publiko gazte eta helduei zuzendua egongo da, eta honekin bukatutzat emango da antzerki zikloaren aurtengo edizioa. Antsoainen berriz, tokiko agenda 21 parte hartze foroa ospatuko da bihar arratsaldeko 6etan gizarte etxean. Herriko etorkizuna nolakoa izango den herritarrek erabaki dezaten parte hartzea luzatzen du udalak. Bihar ere, Parke Laguna egitasmoaren aurkezpena egingo da Ezkaba ikastetxeko irakasle gelan arratsaldeko 5:40 Guraso euskaldunak aurrekin batera euskaraz aritzeko programa azalduko dute, eta aurkezpenak dirauen bitartean, aurrendako mozorro tailerra egongo da hezitzaile baten laguntzaz. Ostiralean, Ramper antzerki emanaldia egonen da arratsaldeko 9:00 gazte eta helduentzat. Ramper 20 eta 50 hamarkadako Espainian pailazo ospetsua izan zen. Beran oinarritutako marrazki biziduna izan zuen, bere ahotsarekin grabatutako diskak, film bat eta anis botilak eta koinakak bere izenarekin. Baina gerra zibilak erdibitu egin zuen bere karrera. Garai hartako Espainia banatuarekin borrokatu behar izan baitzuen. Sarrerek 6,50 € balio dute. Bukatzeko, igandean, haurrentzako zinema egongo da arratsaldeko 6etan. 3,80 € truke. Zok Dragones y Heroinas filma ikusi ahalko dute. Arangurenera goaz orain. Mutilloako Txipitxapa haur-eskolako patioan oihal estalki bat jarri dute Nafarroako Gobernuko Hezkuntza Departamentuak diruz lagunduta. Bestalde, haur eta lehen hezkuntzako eskola publiko berriaren lanak hasi dira, baita kiroldegikoak ere. Pasaden irailaren 25ean, asteazkenean hasi ziren lanak. Nafarroako Gobernuko Hezkuntza Departamentuak sustatutako lan horiek departamentuaren eta Aranguren Ibarreko udalaren diruz egingo dira, eta obrek 10 hilabete iraungo dituztela estimatzen da. Bestalde, igande goizean, Mugartea parkeara txango gidatua antolatu dute publiko guztiarentzat. Doako jarduera da, baina lehenago izen eman behar da telefono bitartez. Topalekua Lakuondo plaza izango da, eta udaleko hainbat teknikarirekin batera egiten diren kudeaketa eta kontserbazio egitasmoak zertan datzan azalduko da. Iruñako berriekin bukatuko dugu. Larunbatean, 1000 pertsona baina gehiago bildu ziren Nafarroako Gobernuari berdintasuna eta justizia eskatzeko. Kontseiluak eta euskalgintzak deituta, euskaldunen hizkuntz eskubideetan atzerapausorik ez dadila egon eskatu zuten gerturatutakoek. Nafarroako jauregiaren aurrean egindako elkarretaratzean, ausardia eskatu zioten Nafar Gobernuari euskararen dekretuaren kontrako epaiaren aurrean. Egun berean, Argentina eta Brasilgo profesionalek Iruñeko haur-eskolen ildo pedagogikoaren interesa erakutsi eta prestakuntza jardunaldietan parte hartu zuten 31 profesionalek. Igandean, bestalde, Iruñeko udalak harrera egin zion eskualde etxeen Nafarroako Federazioari, 31. kultura astearen barne. Nafarroako eskualde etxeen federazioa duela 3 hamarkada baino gehiago sortu zen. Hemen bizi ziren erkidego ezberdinetako biztanleak elkartzea xede harturik. Bai kultura helburuak betetzeko, bai administrazioen eta ordezkatzen dituzten autonomia erkidegoen arteko harremanak estutzeko. Halaber, bere sorreraren beste zio bat izan zen, baita ere, autonomia erkidegoetako ohiturak, artea eta folklorea elkarren artean ezagutarazteko eta zabaltzeko antolatzen diren jarduerak lagundu eta babestea. Eta erakusketen, hitzaldien eta elkarrizketen antolakuntza koordinatzea. Federazioa 7 zentro hauek osatzen dute. Aragoiren etxea, Kantabriaren etxea, Gaztela eta Leonen etxea, Nafarroako Estremaduraren txokoa, Lar Gallego, Valentziar erkidegoaren etxea eta La Encina Estremaduraren kulturetxeak. Horretaz gain, gaur goizean Iruñean emakumeen egoera nola aldatu den aztertzeko jardunaldia egonda Kondestablen. Honekin erlazionatuta, bihar Pioneras zikloaren barne egingo den bigarren bisita ospatuko da Ana Diez de Eure historialariaren eskutik. Emakumeen hiria izenburuarekin bisita 11etan hasiko da eta interesa duen oro gerturatu daiteke. Gaur arratsaldean, Iturramako Zibui Boxean, zinearen Heroiak zikloaren barne, Hego Koreako printzesa filma ikusi ahalko da. Benetako gertaeretan oinarritutako pelikula honek mundu osoko festivaletan izan du arrakasta.
Gaur ere, hitzaldia egongo da Jus Larrotxako Zibiboxean ingurukoekin harremantzen ikasteko. Horretaz gain, udalak udazkenean zehar bizikletaz ibiltzen ikasteko eta hobetzeko kurtsoak antolatuko ditu helduentzat. Izen emateak aste honetan egin behar dira telefono bidez. Gaur lainoguneak nagusi egunean zehar, arratsaldean zaparrada batzuk bota ditzake, ipar haizea egun osoan. Temperatura maximoetan aldaketarik ez. Astearte goizean lainoak ugarituz joango dira. Arratsalde gau partean giro goibela izango da eta euria sarri eta ugari botako du. Goizetik ipar haizea ibiliko da eta arratsaldean bereziki indartu egingo da. Temperaturan aldaketarik ez. Amaitutzat emango dugu gaurkoz magazina eta lehen esan bezala Bertsokabi saioko 3. kanporaketako irudiekin utziko zaituztegu. Beraz, mila esker gurekin egoteagatik eta bihar arte.